Euskal Herrian, aurten, 7 emakume erail dituzte, eta eraso matxistak egunetik egunera areagotzen dira. Justiziak, ustez, gu babesten gaitu, eta indarkeria matxistari kontra egiten dio, baina heteropatriarkala da benetan. Eta halako logika bortitz, zapaltzaile eta baztertzailean oinarritzen da. Ez da inondik ere indarkeria matxista deuseztatzen ari. Indarkeria salatzen dugun emakumeok, ahalegin handi eta mingarri bat eginda ere, areago biktimizatzen gaituzte. Instituzioek zalantzan jartzen dute gure hitza eta sarri ikusi dugun moduan, sistema, epaile eta komunikabide guztiz matxista eta patriarkalek guri egosten digute errua. Are gehiago batzuetan, gainera, lotxarik gabe jartzen dira erasotzaileen alde. Justizia feminista, hori zen nahi dugu. Indarkeriarik gabeko bizitza, emakumeo dugun bizitzeko eskubidea erdigunean jarriko duena. Baliabide gehiago eta minutu bateko isilune gutxiago beharrezkoak dira. Modu transversalean lan egin dadila arlo guztietan. Eta behar adina baliabide eman ditxatela indarkeria matxistaren prebentzioa egiteko. Istanbuleko itxarmenean jasotzen denari jarraiki, indarkeria matxista emakumeon aurkako diskriminazio eta giza eskubideen urraketa giza definitu behar da. Zigor kodearen zein araude prozesalaren erreformari ekiten. Genero indarkeria kontzeptua gainditu behar da. Emakumeen bikote eta bikote hoiek gauzatutako indarkeriara mugatzen baita, eta muturreko larritasuna duten erasoak diren beste portaera batzuei edatu. Esaterako, sexu askatasunaren aurkako delituak, derrigortutako ezkontzak, indarkeria ekonomikoa, sexu organoen mutilazioa, emakumeen trata, lan eremu sexu jazarpena edo gorroto delituak. Bestelako indarkeria matxista forma batzuk barnebildu beharko ditu. Lesbofobia, homofobia eta transfobia besteak beste. Yogyakartako printzipioetan azaldu behazala. Era berean, biktimaren estatutuaren erreforma funtsezkoa da. Izaera horren erregimen juridikoa, indarkeria matxista motaren bat pairatu duten emakumeen adin txikiko ondorengoei ere aplikatu eta edatu dadila. Tratutxar egoeran dauden emakumeen bidezko defentsarako eskubidea beti errespetatu behar da. Eta emakumeei laguntza berezia. Prozesu osoan zehar, abokatu berdinarekin. Horrela emakumeen biktimizazio bikoitza baztertuz. Biziraun dutenen handin txikiko neska mutilak zein emakumeak, errelatoa tratu txaredota abusuaren froga giza kontsideratu behar da. Eta ezin da, inola ere onartu, aurreritzi matxistek emakumeen itxari sinesgarritasuna kentzerik. Indarrean dauden urruntze aginduen betearazpena erasotzaileen kontrol handiagoaren bidez gauzatzea. Eta ez salaketa jarri duten emakumeen tutoretzaren bidez. Indarkeria matxista delituen ikerketa eta ebazpena genero prestakuntza egokia duen asistentzia zein justizia pertsonala duten epaitegi espezifikoetan egin dadila. Eta arau orokor gisa, babes eskaera egiten duten biktima guztiei berau onartu behar da. Naiz eta neurri gehiago aipatu jarraitzen ahal izan, indarkeria matxistaren aurkako itunetan zein berdintasunera
eta emakumeen aurkako indarkeria ezabatzera bideratutako edozein neurriren osaketa, instituzioek mugimendu feminista modu aktiboan aintzat hartu eta kontsultatu behar dutela bukatuko dugu esaten. Aizpa, neu sinesten dizut.